Eusko ikaskuntzak 15ean behin ekartzen dizkigu 10 gai interesgarriak eta hoietako bat hartuta dator Aitziber Salinas gaur ere, kazetaria bera, eta gonbidatu ere alboan daukagu Ibon Manterola, hizkuntzalaria bera. Egun on daizuela bi hoie, ongi etorri. Mila esker. Bueno, gaur alakoxea doa goiza, hemen udalbatzak osatzen ari dira, eta Hego Euskal Herriko udaletxeak nola osatuta gelditzen ari diren ze alkatetza izango den eta kontatzen ari gara, eta bai, gauza batzuk luze doazkigu. Baina, bueno, hemen gaude, eta ez da dena udalen osaketa, bestelako gai batzuk ere nahi ditugu, gure saio honetan, eta gaurkoa, egia esan, aski interesgarria iruditu zaigu, gogoetarako behintzat bidea ematen duen horietakoa, Aitziber, ez da? Bai, prozesu kognitibo eta hitz egingo dugu, edo nola aldatu duen internetek, edo teknologia berri horiek, nola aldatu dituzten prozesu horiek, hizkerak eta bar, hori da, Eusko Ikaskuntzak egiten duen urteko galdera hori, bai. Eta urtean zehar adituek erantzun egiten diote. Bakoitzak bere alderdia nabarmentzen ditu, aditu bakoitzak bere ezaugarria jartzen dizkio erantzunari. Eta guk hona ekartzeko aukeratu duguna, Ibonena da, Ibon Manterola hizkuntzalaria da, eta ikuspegi horretatik erantzun dio galderari. Ez da galdera makala, ez da, Ibon? Bai, eskaera egin ziatenian esan nien, ondo, galdera bota duzue, erraxa da galderak egitea, baina galdera oso potolua eta erantzuna nire kasua mintzat oso mugatua eta txikia, bai, ezinbestian. Ikusi duzuena da edo aztertu duzuena da apurtxo bat teknologia berrietan erabiltzen den hizkuntza nolakoa den, alde batetik ez da, ze teknologia berrietako hizkuntza esan dezagun, segun teknologia berriei buruz zertaz ari garen, teknologia barruen multzoan ere, ez da, txatak direla, blogak direla, modu diferentetako, ez dakit, komunikazio moduak egon daitezke, ez? Baina norko hizkuntza bada pixka eta ahozkoaren antzekoa, baina idatzia da era berean, eta orduan hor hizkuntza partikular bat sortzen dela deno jabetzen gara, ez da, Ibon? Bai, ondo esan duzu, teknologia berri hauetan nik enuke esango hor erabiltzen den hizkera edo hor dauden erabilak denak igualak direnik, esate baterako email, oraindik idazten diren email asko, egoera oso formaletan, baten bati zerbait eskatu behar badiogu, ezagutzez dugun baten bati adibidez, horrekoizten den testua bai. Oso formala da. Bai, karta batean egingo genuken bezalakoxea, ez? Bai. Eta idatziz egingo genukena orain dela 15 urte, antzeko xamarra izango litzateke. Orain, beste muturrera joaten baldin bagara eta bere alako mezularitza edo nahi baldin baduzue WhatsApp, bezalako baliabide batekin ekoizten dugun idatzizko hizkuntza hori, aldiz oso gertu dago ahozko solasaldi bat-bateko informaletan ekoizten den hizkuntzatik. Orduan, ez genduke esan beharko ez da ere teknologia berriek hizkera berri bat ekarri dute, esan beharko litzateke hizkera berri batzuk bai, baina beste batzuek segurazki arrastoak dauzkate, arrasto handiak lehendikan ere ekoizten ziren moldeekin. Baina azkartasun bat ekarri digu, ez da? Badago, orain denari botatzen diogu errua edo gaztek gaizki idaztearen errua beti botatzen diogu teknologia berriei, akaso askotan egin izan den gauza bat izango da, baina pentsatzen dugu ezakitela, ez da erabiltzen euskaraz, edo badaude ezaugarri batzuk hizkuntzari jarri dizkiogunak. Nik uste dut gai hau kontuz hartu behar dela ondo hitz egitea, gaizki idaztea, ondo gaizki hitz egitea. Ez dut uste ez genuke egin beharko Euskara batuaren, Euskara estandarraren arau ortografikoak edo bestelako arauak, Euskara batua erabili behar den esparruetarako balio dutenak, adibidez, ahozkoan, irratirako adibidez, ezta? Arau horiek hor funtzionatzen dute esparru horietan, baina bestelako egoera komunikatibo batzuetan bestelako arau batzuk sartzen dira jokoan, eta ez daukate zertan izan Euskara batuaren estandarraren arauak. Orduan, niretzat gogorra da, eta asko entzuten da, eta beti gazteek daukate errua, beti gazteek izorratuko dute guk hain ondo zaindu dugun hizkuntza, hori dena gezurra da. Hor badago halako irudi bat, gureaz garai bateko hizkuntza ona, gazteek egiten duten euskara WhatsAppean da, gaur egungo gazteen euskara, eta hor badaude arauak.
Eta gai izango dira gutun formal bat idazteko txukun euskara batu Bai, nik daukadan esperientziaren arabera eta lehenengo mailan, hirugarren mailan, masterretan eskolak ematen ditut. Eta Ez daukate inolako arazorik. badauzkate arazoak, baina nik ez dut ikusi... Teknologia berriak erabiliko ez lituzketenek bezalako nik ez dut xeak ikusi agian, ez? WhatsApparen eraginik guri idazten dizkiguten testuetan. Bai. Eta hau, idazkera mota hauek eta kognizioan nola eragiten dute? Prozesu kognitiboan, ez dakit, pentsatzerakoan edo hor prozesatzerakoan gure hizkuntza eta gainerakoak ibon. Nik uste hor egon daiteken aldaketa handi bat izan dela, idatzizko hizkuntza ekoizterakoan orain arte gertatze ziren prozesu kognitiboak hoiek bai aldatu direla teknologia berriekin. Nola esatearren, adibidez, hori da. Ahozko bat-bateko ahozkoa ekoizterakoan jokuan sartzen diren ezaugarri batzuk sartu dira idatzizkoan. Bai, Idatzizko hauetan. Esate baterako, idatzizko testu formal batean, idazten ari denak aurrez pentsatzen du ze idatziko duen. Bai. Aurrez planifikatzen du testua. Bai. Badaki noiz hasiko den, badaki noiz bukatuko duen. Ahozko... Edo beharko luke. Bai, eta egiten da. Ondo edo gaizki, baino egiten da. Eta berak badaki ze pausu emango dituen. Aldiz, gaur egun, WhatsAppean hasten garenean bati eta besteari hor jardunean, guk ez dugu kontrolatzen ekoizpen prozesu hori. Badakigu noiz hasi garen, baina ez dakigu noiz bukatuko den. Ordan, gaiak proposatzeko orduan, ez daukagu kontrol hori, idatzizko testu formal tradizionaletan ekoizleak daukana, Ja. adibidez. Sentidu horretan, esan dezakegu, zentzu horretan apur bat deskontrolatuagoa dela, ez? Deskontrolatua... Azkarragoa, bestearekin, impulsiboagoa, ez? Hori da, mintzakidearekin partekatzen da kontrola. Idatzizko tradiziozko idatzian, ekoizten duenak kontrolatzen du egoera. WhatsAppetan eta halakoetan, erantzungo dizunarekin partekatu behar duzu hizkuntza jardueraren kontrol hori. Zeinek segiko du, espero ez duzunean batek moztu egingo dizu, edo zu idazten ari zarenean berak ja jarri dizu irrifarre horietako emotikon bat, eta orduan zu idazten ari zirenena aldatu egin dizu, hori idatzizko tradiziozko idatzizko testuetan etzen horrela, ez da horrela. Eta pentsakerarekin lotu daiteke, esan daiteke aldatu digula. Pentsakera zentzu horretan, bai, hau da, nola pentsatzen dut hizkuntzaren ekoizpena. Zentzu horretan, bai, aldatu egin da, hoxe aldatu dela, eta ez gutxi. Baina berriro, ez teknologia berrietako erabilera guztietan, ze email bidez idazten dugun gutun formal horretan, pentsamendu, prozesu kognitibo, antzekoak dira idatzizko tradizionalarekin konparatuta. Edo blog batean idatzi behar baldin badugu ere, ezta? Pentsatu egingo dugu, pixka bat gehiago, ez? Bai. Aurrez izango litzateke egituratu egin beharko dugu, esan behar dugun mezu hori, eta hor erabiliko dugun hizkera eta erabiliko dugun idazkera ere izango da gehiago, lehen esaten genuen gutun moduko hietakoa, ez? Segurazki baietz, bai. Hor, eskala bat egongo da ziurrenik. Bai. Azkartasunetik, kontrol partekatutik gehiago dauka WhatsAppa bezalako baliabide batek, eta aldiz blogak edo zesanik ez gutun email formal bat, beste muturrera. Eta lehen, Aitziberrek esaten zuen bezala, zuzentasunari eta begira testu horietan eta bapatean idazten diren testu horietan eta sortzen dira horrelako ahozko hizkerari lotutako idazkerak, ez? Sekula idazki formal batean esango ez genituzkenak. Hoiek inoiz arautuko dira, ez dira, badago eskaririk, komeni da, ez dakit nola ikusten duzun hizkuntzalaria zaren partetik ibon, ze mu zaude, adibidez, idatzita, ze mu zaude? Bai, idatziko nuke bezala? Edo ZMZ. Bueno, hori da, edo ZMZ, hori da. Hor funtzionatzen duen araua ez da, araua estandarra. Ez du hor funtzionatzen. Hori idazten duenak pentsatzen badu funtzionatzen duela, bai, noski funtzionatzen du, baina konturatuko da eskarrazko bere mintzakide askorentzat ez dela hori funtzionatzen duen araua. Gaur egun emotikon edo... Bai, iruditxoiek. Iruditxoiek. Iaia horiek erabili behar dira. Zenbait testu ingurutan, zenbait chat gune, horiek erabili beharra dago.
Bestela ez du funtzionatzen. Orduan, hori ere bada arau bat. Oroitzen naiz hemen, behin amaraunean nola komentatu genuen, emotikone horiek zenbat eta gehiago erabili, esan naizuela orduan eta bizitza zoriontsuagoa zen eukala. Bai, segun eta ze emotikon jartzen duzun. Hori ere ba. Bai, egia da gaur egunean inoiz baino musu gehiagotan ematen direla. Bai, oso errez, Hori ez egia da. da. Virtualak oso errez izaten dira, ez da. Bueno, segurazki jarraituko genuke hizketan gai honi buruz, ez dakit entzulei gonbitea luzatuko diegu, zerbait ez dakit proposatu nahi badigute edo besteren baterako edo, ze orain bukatu beharren gaude, baina WhatsAppa badaukagu guk ere eta ez dugu esan, baina hemen daukagu 688-666-000 dozelako mezuak jasotzeko prest. Ibon Manterola, mila esker etortzagatik. Zeuei, gonbidatagatik. Segi ikerketan eta Itziber Salin Arzu, Eusko Ikaskuntzatik 15 egun barru hartuko zaitu. Urren arte. Urren arte.